sekretuak kontatzea eta ez beste ez kontatzea. Elkarrekin jolasten dugunean. Laguna izatea errespetuz tratatzea da. Eta maitasuna adieraztea. Pertsona ona izatea lagunekin eta ondo portatu jendearekin. Eta konfiantza berarengan izatea. Zure lagunei asko maitatzea eta konfiantza asko edukitzea. Konfiantza izatea eta lagunei asko maitatzea. Lagunak maitatzea. Eta ondo portatzea. Berarekin egotea, pertsonen bat berarekin egotea eta zure sekretuak edo pasatzen zaizuna berari kontatzea. Sekretu bat kontatzen zure lagun binei sekretu bat kontatzen baduzu haserretzen da. Iraintze gaituztenean. Kasu ez egiten didatenean. Bai, txarto tratatzen dugu gaituzkenean. Eta ez duzu jolasten edo ez duzu beraiek gauzak esaten dugulako eta ez zaigu gustatzen. Ados ez gaudenean eta kritikatzen dugunean. Komados. Txarto tratatzen gaituzkenean. Borra. Gau, gabernago haserretuta. Esaten dio bestei gauzak eta besteak apartatzen didate. Adibidez, lagun bat esaten du gauza bat eta zuk badakizu egia ez dela eta zuk esaten duzu ez dela egia eta zure laguna adibidez igual haserretu alda, zuk bera esaten du bai esan duzula edo ez zela egia. Edo zuk gauza bat esaten duzunean, bera beste gauza bat esaten du beste jendeari eta beste jendea zurekin txarto portatzen dute zurekin. Eta hurrengo gunean ez da zer gertatzen. Pasatu eta gero laguna Jolasten eta gauzak ahazten. denak elkarrekin jolasten Eta barkatzen. hitz egiten eta gauzak ahazten eta saiatzen gara berriz egiteko ez berriro haserretzeko. Eta barkatu egin behar dugu, barkamena eskatu behar dugu, eta beraiek egiten dutenean gauza bat guk ere egin behar dugu, baina nahi badugu, bai, baina ez badugu nahi ez. Jolasten, barkamena eskatzen, hitz egiten. Eta egoten gaitz egiten duzu berarekin eta konpontzen da. Adostasun batera ailegatzen eta barkamena eskatzen. Gauzak txarrak Maitasuna, ez haserretu. ez jo, ez bultzatu, Konpartitu. Lagunak izan, lagunekin jolastu. Konpartitu denok. Ez kendu gero ume bati ogirik
Ez da Espainetatik irribarrerik, herriak ez daitezela borrokan ibil. Ez itzali gero maitasun begiradarik. Elkarrekin inoiz ez azolarik, ez gorde gero zein idearik, gorrotorik, esperantzarako, beranduegi ez baita, ez gogortu gero bihotzik. Etordu beti bakea, erdietara, bihotzetara, etordu beti bakea, maitasunak alda dezala munduan. Bakea da konpartitzea. Laguntasun aukeratu dut laguntzarekin bakea egin alderako. Neskak eta mutilek berdinak izan behar dira. Norbait larrietan dagoenean lagundu behar dudalako. Nik egin dut bakearen marrazkia jende asko daudelako gerran. Nire familia maite dut, nire lagunak maite ditut, horregatik egin dut bihotz bat. Bakea da lagunekin jolastea. Nik egin dut marrazkia oso txarra delako gerla. Beltze edo guzti zuriak berdinak gara. Jolasa bakea da. Niretzako bakea oso garrantzitsua da, horregatik saiatzen naiz nire lagunekin ez borrokatzen. Niretzat berdintasuna neskak eta mutilak elkarrekin jolastea da. Beti elkarrekin egongo gara. Naiz kristaua, judu edo musulmana izan, bakea denotzat da. Bakea laguntzea da. Kontsolatzea. Bakea munduarentzat da. Bakea maitasunean bizitzea da. Bakea oso garrantzitsua da pertsonentzako. Bakea beharrezkoa da. Bakea da maitatzeko eta errespetatzeko. Bakearen simboloa da. Zure lagunekin egon. Bakea munduarentzat da. Bakea mundu osoan. Denok pospozik eskutik oratuta, maitasuna lege bakarra da eta aberatzek utzien daukatenak ez ditzatela esplota. Lagunak izan behar dugu. Bakea mundua. Berdinak gara desberdinak, lagunak izan behar gara. Entzun eta hitz egin bakeari buruz. Munduan bakea behar dugu. Bakea da importanteena. Bakea ona da. Lagunak elkar maite dugu. Bakea beharrezkoa da. Bakea maitasunean hasten da. Bakea gure artean bizi behar da. Bakea izaten eta lagunak badira dena konpontzen da. Zoriontsu izan nahi baduzu lagunak eduki behar dituzu. Bakea beti gurekin. Bakea egon behar da gure artean. Maitasuna elkarrekin egonez lortzen da. Bakea nahi dut munduan. Denok berdinak gara. Maitasuna egon behar da munduan. Errespetua fundamentala da elkarrekin bizitzeko. Bakea guztiontzat da. Bihotzeko mundua bizitzeko elkarrekin bizi behar gara. Etordu beti bakea, erdietara, bihotzetara, etordu beti bakea, pertsonengana, lagunengana, etordu beti bakea, maitasunak alda dezala munduan. Elkarrekin egotea. Eta errespetuz bizitzea. Pertsonei ondo tratatzea. Eta lagunei ondo maitatzea. Edo ez behar zaizu gustatzen gauza bat ezatea zezan, zure gauzak ez kontatu hortik. Eta lagun bat ez badu egin nahi, guk esan behar dugu, ez dugu egingo beragatik edo horrela. Errespetua da pertsona bati
ez zaio gustatzen gauzak, ez egitea eta errespetatzea berari gustatzen zaio gauzak. Ez egin zuri gustatzen zaizuna besteari egitea. Jendeari utz hitz egitea. Ez egin inori gustatzen ez zaizuen gauza. Errespetua da laguntzen dugu lagunekin eta Beste gauza txarrez ez egitea. Modu honean tratatzea pertsonak. Duintasunez. Besteei gauza txarrik ez egin. Lagunekin maitasuna adieraztea. Errespetuz bizitzea. Laguntzea eta maitatzea. Pertsona bat ondo portatzen denean eta ez direnean borrokatzen ez gauza txarrak esaten eta Partekatzea. maitatzea. Jolasten dutenean borrokatu barik. Ez borrokatu. Ez egin gauza txarrik. Ez diren. Maitasuna eta laguntasuna. Eta ez borrokatzea eta lagunekin maitatzea. behar duguna hobeto bizitzeko. Ez jo, ez da borrokarik. Eta lagunekin ondera matea eta errespetatzea. Konexioa. Guztiok nahi duguna. Eta guztiok gustokoa daukagun gauza. Lagunekin egotea.